Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk salbatu gaituzu, Pasko misterioaren bidez. Jarraitu guri zure herriari zeruko doaiak emanez. Benetako askatasuna lor dezan eta zurekin zeruan zoriontsu izan dadin mundu hontan hasita. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko terrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Pentekoste egunean, Pedrok honela hitz egin zien judutarrei. Jakin begi ziur Israel herri osoak, jainkoak, jaun eta Mesias egin duela zuek gurutziltzatu zenuen Jesus. Hitz hauek bihotza ukitu zieten, eta Pedrori eta beste apostoluei esan zieten. Senideok, zer egin behar dugu? Pedrok erantzun zien, bihotz berritu zaitezte, eta bataiatu guztiok Jesus Mesiasen izenean. Pekatuak barkatu dezaizkizuen, eta Espiritu Santua hartuko duzue doai, izan ere, zuentzat eta zuen seme alabentzat agindu zuen jainkoak doai hau. Baita jaunak, gure jainkoak, deituko dituen atzerritar guztientzat ere. Beste hitz askoren bidez ere, egiten zien Pedrok bere testigutza, eta arrenka eskatzen zien esanez, salbatu itzazue zuen buruak gizaldi galdu honengandik. Pedroren hitza onartu zutenak bataiatu egin ziren, eta egun hartan 300.000 lagun elkartu ziran taldeari. Jaunak esana, eta eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia, jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia, bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia, piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Maria hilobi ondoan zegoen, kanpoan negarrez, eta negarrez zegoela, hilobiruntz makurtu zen,
eta bi aingeru ikusi zituen zuriz jantzita. Jesusen gorpua egon zen lekuan eserita. Bata burualdean eta bestea oinetan. Aingeruak esan zioten, ze ari zera negarrez, emakume? Harek erantzun zien, nire jauna eraman dute, eta ez dakit nun ipini duten. Hau esan eta berehala atzera bihurtu, eta Jesus ikusi zuen zutik, baina ez zen ohartu Jesus zenik. Jesusek esan zion, zer duzu negarrez, emakume? Noren bila zabiltza? Harek baratze zaila zelakoan esan zion, jauna, zuk eraman baduzu, esaidazu nun ipini duzun, eta nik jasoko dut. Jesusek esan zion, Maria. Honek urreratuz esan zion eberkeraz, Rabuni, hau da, maixu. Jesusek esan zion, utzidazu, oraindik enaiz eta aitarengana igo. Zoaz nire senideengana eta esaiezu, nire aitagana eta zuen aitagana noa, nire jainkoagana eta zuen jainkoagana. Joan zen Maria Madalena eta berri hau eman zien ikasleei. Jauna ikusi dut eta hau esan dit. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, Jesusek piztuera ondoren, piztuera gertatu eta 40 egunez, halako gauza berezi batzuk egin nahi izan zituela. Alde batetik keinu konkretuak. Eta, esan genezake oso markatuak, guk ere 2000 urteren kabuan, ohar gindezen benetan piztu zela. Piztuera, ez zela gauza simboliko bat izan, edo ez zela bakarra imaginazioko gauz bat izan, baizik eta benetakoa izan duzela piztuera. Eta Jesusek halako gauz konkretu batzuk egin nahi izan zituen, gu ohar gindezen, alde batetik bai, bazegoela zerbait diferentea bere piztueran, horregatik batzuk ez zuten ezagutzen, baino aldi berean bera zela. Eta bere gorputz berberarekin gurutzean josi zuten gorputzura, eta hilobian lurperatu zutena, hoixe zan pizturik zegoena, hoixe zan bizirik zegoena berriz ere. Horregatik, hilobia hutsik zegoan, horregatik hainbeste gauz egin eta esan zituen, alde batetik, bere lagunak bisitatuz, bere lagunak animatuz, beste batetik ere, seguru asko, gauza asko hitz egingo zituen, bere ikasleekin, bere jarraitzaileekin, hobeki ulertaraziz bezala, gauza asko akaso lehendikan ere aitutakoak, baino ongi entenditu ez, eta Jesusek egun horietan ere seguru asko azalduko zizkien modu sakonagoan zenbat galdera ez ote zizkioten egingo egun horietan. Eta bestetikan ere, hasieran esan dedan bezala halako keinu konkretu batzuk guk 2000 urteren kabuan ere uler genezan piztuera benetakoa izan duzela. Eta bera zela, horregatik oso politia da gaurkoan Mariak nola ezagutzen du bere izenez. Jesusek deitu zionean, Maria esan zion eta orduntxe ohartu zen bera zela. Rabuni esan zion, maixu. Eta momentu oso politia da benetan, eta pentsatu beharra daukagu, ze garrantzi handia dauken. Jesusekin pertsonalki topo egitea. Eta gure bizitzan ere ezinbestekoa dugun errealitate bat. Jesusekin pertsonalki topo egitea. Hala nahi du Jesusek, berarekin egon gaitezela. Batzuk, txikitandik, bera ezagutzeko zoriona izan du dugu. Beste batzuk, akaso ezagutu, baino gero urrundu dira Jesusengandik, beste batzuk, halako zalantzak, halako momentu zailak eduki ditzazkete, eta ezinbestekoa dugu denok gauden egoeran gaudela ere pertsonalki Jesus piztuarekin topo egitea. Eta hoixe eskatu behar diogu. Hoixe nahi du berak adiskide bezala ikus dezagula. Esan genezake, eta honekin bukatuko dut, itun berriko nobedadarik handiena dela Jesusek esandako esaldi hura. Ez dizuet gehiago zerbitzari esaten adiskide baizik. Eta nahi du guk berarekin halako adiskide tratu bat edukitzea.
jangoikoa ez ikustea bakarra, izaki ahal guztidun bat bezala, guk obeditu eta zerbitzu behar deguna eta adoratu behar deguna, hori hola da, baina Jesusen nahi du, kristauok pauso bat gehiago, askozaz ere sakonagoa eman dezagula. Ez da ezagula bakar-bakarra ikusi, den gauza guztiak egin dituena bezala eta adoratu behar deguna, baizik eta berarekin adiskide tratu pertsonal bat izan dezagula. Otoitzaren bidez, sakramentuen bidez, eta oso importantea karidadearen bidez. Jesusek esan zigun, hauetako txiki bati egiten diozutena, neri egin didazue. Horregatik pentsatu behar dugu, halako miserikordiazko obra bat egiten degunean, edo premian dagoen norbaiti laguntza eskaintzen diogunean, jangoikoarekin tratu pertsonala eukitzen ari gerala. Berak esan baitigu, berari egingo bagenio bezala. Eta orain, gure eskariak egingo ditugu, eskatuko dugu, egunero bezala gaixoen alde. Munduan zehar, gero eta gehiago dira, gaixorik daudenak, koronavirus gaitz berri honekin, eta beste edozein gaitzekin ere denen alde eskatuko dugu, jangoikoari eskatuko diogu, osasuna izan dezatela, indarra eman dezaiela. Eta haiek zaintzen ari diran guztiak, garbitzaileak, gure gizarte honetan halako lan bereziak egiten dituzten guztien alde, danen alde eskatuko dugu, eta beti bezala ere, bakarrik dauden guztien alde, ikaratuta dauden guztien alde, triste dauden guztien alde. Gure hildakoak ere, gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, aldazko Fermin Igoa, eta baita ere, Madrilen hilden, ezagun bat, Marco Antonio, eta binalde eskatuko dugu jangoikoari bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten. Eta orain, gaurko egunez, beti urtero, Pasko 8. asteartean, San Miguelen irudiak, goizean goizetik gaintza, eta gero gaintzatik ustegira, eta ustegitik azkaratera, eta azkatetik atailora, eta gero atxaldean atailon arrosarioa, azpirotza, eta handik Lekunberrira. Eta urtero, Lekunberrin kantatzen dira San Miguelen bertsoak. Eta lehenengoa, ofertorioko garaien, eta lehenengoa saiatuko naiz kantatzen. San Miguelen bertsoak noa kantatzera, aditu nahi duenik inor balin bada. Berri txarrak dabiltza munduan barrena, notizio oso gehienak izanen aldira. Aingerua lapurrek eramana dela. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, jangoikoari gure eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu jauna, maitasunez, zure herriak egiten dizkizun eskaintzak, eta zure babespean manten ditzagula beti Paskoako doaiak eta betiereko zoriona. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen. Non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna aita guztiz santu jangoiko al guztidun betiereko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza. Bera honen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusiak hartu piztuera.
Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak. Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gehituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin. San Jose, bere senarrarekin apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldian aman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu errebetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzu.
Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna. Errukizak izkigu, Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna. Emaiguzu pakea. Hona hemen Jainkoaren bildotsa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak, jauna, ni ez naiz inor zuen etxean sartzeko, baino santza zuitz bat eta sendatuko naiz Kristoren. Egin dezagun otoitz. Entzun Jainko guztiduna, eta emaiezu zure seme alaba hauei, bata joan zure grazia hartu dutenei, beti ereko zoriona gozatzea, egunen batean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela, Jainko guztialdunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerra Jainkoari, aleluia, aleluia. Regina Celi, letare, alleluia. Quiaquem meruisti portare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum, alleluia.